Gerria, bombardeuak, Bai. goratzen duzu? Bai. Hori, tankerretu bat, etzien nien da. Bai, Ara, eta labe, horre, hor bazati baten, hor da hori espilua, Bai. Pikachu edakoz, da bombardeu nekizien horrekin. Bai, Bai. Ba. Kampaiak entzun horreko, Iese. kapatorrera. Bai. Ara, bota behin, nigo zenan, bueno, zeskiara guztien da dani eroten ginen. Bai. Bai. Zeran erixoz pien, antxe, ero... Korupeien. Bai, korpian etxe, antxe oten ginen jarritza. Bai. Da entzuten ginen nien kanpaiak eta zirenak eta zera, ba, danak aineketan kamatorrera. Bai. Ez duzu gogoratzen gehiago, hemen hiru bombardak eta ondizia egon ziren, bueno, bat izan hogeita maikakua, onzen hildakuak, ez duzu gogoratzen gehiago, ez da? Zeretik, kainonazu botate behin intxortatik, Bai. ordu ez ezan, zereko ebe, izarbitza edo, Trintxerak eta. tetuan guek. Bai. Baritzu tetuan guek ainan kalien karrizerizia. Bai, akordanaz. Dan tabernia. Bai, akordanaz. Amengo karnizerizia. Lehen hau berrio txokalia negozioz beteta eguan. Lehen lorxo zan, la gran via. Bai. Doin da, Oin de paseo. Oin beste gran bia mota bat. oinez, kale zerena. Sortzen ziren, baten zara zelako barri zuedoz.